Ibai Agirbarena deitzen naiz, bidasundarra, base Nafarroa. Eta momentu hauetan jauzia proiektua ere maiteaz okupatzen naiz, beste hiru lagunekin. Eta gaur egungo aktualitatean, beraz, atoratzen dugu dokumental bat, ordu batekoa, deituko dena, bisaiak, jauziaren aurpegiak. Bisaiak jauziaren aurpegiak dokumentalak, hartuko ditu, oinarritzat ditu, bi elementu nagusi batetik Euskal Herriko gatazka politikoa 80 eta 90 hamarkadetan, eta bestetik frantses estatuko eta frantses errepublikaren giza seme alaba, nola erran dezagun, konbentzionalak. Erran baitu, sozializazioa arrunteko pertsona batzuk. Eta bi elementu horiek elkartzen dirarik, erran baitu pertsona horiek Euskal Herriko gatazka ezagutzen dutelarik 80-90 hamarkadetan, erran baitu bere egin odoltsuenean, ikusiko dugu beraz pertsona horiek erabaki zutela momentu batean aktiboki parte hartza gatazkan Euskal Herriaren nazio askapenaren gatazkaren baitan. Jauzia proiektuak hastapenetik egitura berdintsua du, lehen aipatu dena pixkat, lehenik eta behin pertsonaia aurkeztuko dugu gatazkaren elementua kontutan hartu gabe. Erran baitu, lehen erran duena, familia, lagunak, hizkuntza, lana eta abar. Gero ondoren interesatuko gira pertsonaiak egin duenari buruz, konkretuki, eta bukatzeko zergatiaz. Ikrango nuke badirela bi gauzak kostatu zenak, lehenik eta behin pertsonai batzuk atxemaitea betetzen zutenak sekatutako perfila. Lehen aipatu dana ez, bilbidea junteko pertsonak, parte hartutenak gatazka politikoan aktiboki. Eta ondoren, zaila izan dena da, pertsona joiei ulertaraztea proiektuaren zentzua, eta beraz, horiek onartzea, orain arte isilik mantendu behar izan dutena, plazaratzea dokumental bitartez eta gizarteratzea modu masiboan. Proiektuaren helburua hastapenetik hori da, zeren ohartzen ginen gazteok ez dugula berririk gure gurasoen belaunaldiek bizitakoaz. Badakigu gatazka odoltsu bat izan dela hemen Euskal Herrian Euskal Nazio askapena helburu duena, zuena, duena. Baina ez dakigu zer gertatu duen eta ez dakigu gure gurasoen belaunaldiak zer bizi izan duen. Eta jakinez genera gure gurasoak izan zitekeela posizio horretan. Orduan gure proiektuaren lehen oinarria hori da. Gaztek ezakite zer pasa den duela xulik hogeita hamar urte. Eta orduan behar dugu modu eta forma interesgarri batean transmititu gertatutako guzti hori gazteri. Ondorengo urratsa zehatza dugu, lehenik eta behin argitaratu ginuetuen beraz zuzeu webgunean hiru multimedia artikulu. Orain publikatuko dugu Bisaiak jauziaren aurpegiak dokumentala, eta ondoren argitaratuko dugu webdoc bat, beraz webgune interaktibo bat memoria kolektiboa garatzeko helburuarekin. Eta beraz interaktibitatea izango du oinarritzat, erran baitu nahi dugula jendeak parte hartzea aktiboki testigantza horiek biltzen eta publikatzen. Gure webgunea tresna nagusia izanez, eta ondorengo pausua izango da nahi dugu museoetarako formatu bat sortu, erran baitu erakusketa bat ditugun testigantza ezberdinekin, hori, erakusketa bat memoria kolektiboaren ildoetan. Ikus-entzunezko mundua diruan oinarritua da, zoritxarrez, soilik material eskuratzeko izugarrizko diruzamak behar dira. Eta gazte bezala eta esperientzia gutxiko pertsona bezala, jada kasik ezinezkoa dela proiektu bat hasieratik bukaraino bakarrik egitea. Hori realitate bat da, eta hortako gure dokumentala soilik 3.500 € horiekin egin dugu, crowdfundingaren bitartez lorturiko dirua, eta soilik diru horrekin beraz akats eta utxune hainitz izango ditugu dokumentalak. Eta hastapenetik badakigu izango ditugula utxune eta akats horiek. Baina gazte bezala akats eta utxune horiek asumitu behar ditugu. Esperientzia urteekin etortzen baita eta dirua lortzeko bideak ere urteekin egiten baitira. Baina ez da beldur izan behar gauza batzuk gaizki egitea eta behar da piztinara saltu egin.
Azpimarratu nahiko nukena da, sortuko dugula webgune bat, ez dakigu ino abenduan edo urtarrilan, orain ari gire egiten. Interaktibitatean oinarritua, lehen erranduan bezala, eta horrek eran nahi du tresna hori, nahi dugula izatea, plataforma bat bezala, nun denok erabiltzen alko dugun, nun denok egiten alko ditugun elkarrizketak pertsona jakin batzueri, eta gero elkarrizketa horiek alko dira webgunearen bitartez, modu zabalean eta modu nola erran masiboan zabaldu jendarteari. Entxatuko gira ekarpen hainitz biltzen eta transmititzen, Euskal Herriko Memoria Kolektiboari egingo diogun ekarpena handiagoa izan dadin.